Urriko bigarren astebururako prest, mota askotariko eguraldia eta gustu guztientzako planak izango ditugu. Adi agenda titularrei. Larun batean, Urduña City Cross. Laudion, Sagar eguna jaia. Okondon kulturartekotasun familien aurkezpena. Artziniega museoan, sare ekonomiko zirkularra tailerra duzue. Urduñan Oktober Cyclofest, Turbokrosa. Eta Laudioko Orbeko etxean, Punk Festivala, Mexikoko Fallas del Sistema taldea eta Euskal Herriko beste bi talde. Igandean, Urduñako 19. mendi martxa eta arratsaldean Laudioko faktorian arte hartze ziklo barruko eukaliptus eta loa-loa laguna emanaldiak. Honaino, agenda titularren sorta, baina zinema zein beste ekintzen inguruko informazio osoa eskuratu nahi baldin baduzue, aldizkari puska honetan eta aiaraldea.eus webunean duzue. Gozatu asteburua aiaraldearrak eta izan gertu euritakoa eta eguzkitarako betaurrekoak.